Kaixo, ni naiz Tristan Murgi, Donibane Luizuneko bakarlaria, aipagaldekoa. Eta orkestu naiz gaur egun kontzertu baten maiterat katakrak liburutegirat, diska berria gordeka izenekoa aurkezterat. Zerk ekartzen hau musikarat, esango nuke, ez dut estilo horik edo bilatzen, batez ere nik denetarik entzuten dut, maiz musika klasikotik, post-rockerat, pop edo funk bideak zeharkatu, zara zure gabe. Men gehien maite dutana da zinez biratzean nire baitan, nire bihotzean daukan zerbait. Ba, eskuekin, nik beti jotzen dut behatzekin antzu, gitarra klasiko batekin, nire honezko xokekin, nola txeman nire barneko pulsazioa edo vibrazioa, berriz atxemaitea hori ba, musikan, erritmikan, testuarekin batera. Thank you.
beti nire kantuetan kontatzen dut bizizan dituan ekitaldiak, esperientziak edo momentuak, on edo txak. Maitut zinez hori kontatzea. Batzuk asmatzen dituzte kondairak, historioak, zinez asmatutakoak, maite dut hori, baina ez dut miresmen handia dut egin zat, baina niri ez dakit bitxi egiten zaitaz. Beti nahiago dut abiatu bizi izan dutan gauza batetik. Baina aipatzen dut beti bidaiak edo bidai ondotik ditugun zijarak edo hola. Eta ere trobador diskan, lehen biziko diskan, aterazen da 2014an, zergatik trobador ere zen, eta ezagutu nituen bidean musikari batzuk, eta hiek eman zidaten bai, gustua eta plazera, eta gehiago ere nahikeria sartzeko bakarari proiektu horretan, aurkezteko dena entzinean nire kantutegia, nire mundua pixka.
gira, eta nire bidea hasi zen egun batez 2012an, talde bat nuen gara joktan, gehiago rock talde bat, rock nahiko kaineroa, eta grabatu genuen demo bat ustaritzeko estudio batean. Han ezagutu nuen soinu teknikari bat, eta sartu ginen bere ala eman oso on batean, oso lasai eta baikor batean. Eta behin, grabaketa baten ondotik, afaria egin eta eman ginen txupazter xokoan. Eta beti badira gitarrak eta guzio, hartu nuen gitarra klasiko bat, eta esi nintzen jotzen, ala, kantu bat, bi. Eta berak esan zian, kantu hau zer da, eta hau nire komposaketa bat da, ala, xume-xumea. Eta ze baituzu beste batzuk, eta hasi nintzen, bai, beste batzuk jotzen. Eta pixkanaka esan zian, eta oie, grabatu dituzu, ja, edo zertan duzu proiektua, ez da proiektu hori, nina izan nire bandarekin, eta bentukotz, eta ez dut pentsatu ere. Eta esan zian, behira, nahi baduzu egun batez, grabatzen alduzu nire estudioan, zerbait, eta merke eginen dizut, ara, nahi duke zuekin harremaetan sartu, gehiago jakin zuri buruz. Eta ara, piztu zidan hola pindarra, eta ausartu nintzen, uste dut, bilabeteren buruan deitu nuela, eta ja egin nuen nire kantutegia, eta konpusatu nuen beraz, hautatu nuen zer izango zen gero 2008ko Trobador diska. Eta gero... Itzultzean kantua, beraz, da bidaia kantoren segida. Ez bidaia horren bukaeran, sartu nintzen etxerat, jarri nintzen kanapean eta nintzen, bai zen. Baina itzultzean zer egiten dut, bidutako guziarekin, nola sentitu nintzen atzegian eta horrekin zer egiten dut, zer gala nezaken ere eguneroko bizian, bizi izan dutan esperientziarekin. Thank you.
Eta erdi, nik grabatzen beti, gero pixkanakat gehitzen nire ajeba pianoarekin, ahotsa, nire anaia bibolinarekin. Eta gero, bai, bilatzen genuen nola zinez eman zerbait azkarrago, eta gitarra elektrika, banen lagun bizigarri hon bat, txartu dare bai. Eta pixkanaka gula dena eginda. Estudio teknikaria, bilakatu da gure basua jorea, eta hala orain, familia handi bat gira, horre bai izenekoa, eta horre bai izenak badu bere xarma ere, bere historioa. Bizi nintzen laguntzon baitekin Xarako herri txipian, mendian, iparraldean. Eta auzuen artean agurtzen zarenean, batek esaten badu, ongi aiz, eta besteak ez du erantzuten, bai, eta zu, edo bai, eta hi, edo bai, beti esaten du, horre bai. Eta handik heldu zen, pentsatuz nora izango zen, bai. Nahi izen bat ez bakarrik eta lagunak edo ez dakitzen, eta horre bai, nire ondoan dira, diskarentzat eta zuzenean ere gehitzeko nire musikak eskatzen dion guztia. Gehitzen dira bi kanta. Malkoak ez zaizkigunak isurtzen da. Atxikitzen ditugunak eta ez ditugu guzten erortzen. Thank you.
gazi enxorta alkoletan itxoak dikatzetan oraina bizitzeko laitzakiona biharregu miltzeko zelako izona diska berri hau atxemaiteko, lehenik Katakrak liburutegian bertan atxemaiten da. Gero elkar denda guztietan, beraz sare osoan, Euskal Herri osoan. Eta gero biztan da ere atxematen da, akorzen da interneten, beraz nire Bandcamp, Tristan Murgi edo Tristan Murgi eta horre bai jotzen bauzu Googleen eta agertzen dira Bandcamp, hori da harreman zuzena. Gero plataforma guztietan, esan baita Spotify, iTunes, Deezer edo plataforma guztietan aurkitzen da. Thank you.
s-a dus pe partea.